Euskal Herria eta ongi etorri txorienera. Gaur segunda. Osteguna dugu, pintxopoteguna, eta hemen esan genuen moduan, lan egiteko egun, egokiena. Astean hor gaude produktibuen, dorretik garritu gaur, lau osagaiekin indako errezeta bat. Oso produktibo ez dakite da, baina, bueno, ingo. Biteli. Baina bere komplikazioa dauka. Ingo duguna da, horako tomate sopa bero bat, albaka lurrunetan, eta ero hauntz gaztarekin lagunduta, eta sopa honek bi aukera dauzkazu. Nire izan eskero berua, niko zazoik, hemendik aurreia berua jango nuke, baina udan iten baduzue, hotza har dezakezue. Tomate sopa honekin ere, tomate itxusinak hartu. Ja, ondo helduta daudenak, pixkat golpere ematero daukatenak, horiek nahi ditugu, zapore aldetik gehiago emango digutelako, eta berdin zaigulako ez da ensalada batean jango duna, testura ero bilatuko duna. Bi bai gordeko ditut eta bereien aragia berdut, baina bestea birrinduta jongo dira. Ordan espezia batzuk ibiliko ditugu, esne gaina, eta noski albaka lurrunetan jongo da. Hau, lehen errezeta moduan. Sekonduan, nik enaiz eitxut epaitu, 5 edo 6 osagai ekarra dituzurako, zenik askoz begeixau ez dauzkat. Eta ingotena da pasta bat sardinakin. Berez, sardinak potoskuak, pasta be, da, errezta bat olan azkarra, despentsan daukatzunien, lau gauza, oskaiu zabaldu ez daukatzunien ezer, olako egitzeko. 5 minututan, errezta goxo bat. Patri, pasta tartean egonda, txarra ezin da egon, ez dakit, nori izai gustatzen pasta. Egongo da norbait, baina ez dut uste. Eta pasta horren lagungarri moduan zehunalko zen, gaur ingo dugun, tomate sopa bero hau. Eta nola ingo du? Horrelaxe. 2 tomate geroko ordeko ditugu, besteak lauta moztu eta irabia gailuan ondo birrindu. Lapiko batean tipularekin, ereinotzarekin, hiltzearekin eta baratxuri atal batekin tomate zukua jarri eta 20 minutuz irakiten utziko du. Bien bitartean beste 2 tomateak galdarreztatu, azalak kendu, hasiak kendu eta laukitxotan moztuko ditugu. Tomate sopa iragazi, berriro lapikoan jarri irakiten, esne gaina gehituko diogu, egin dagoenean plater sakon batean tomate laukitxoa jarriko ditugu, gazta laukitxoa jarri, tomate sopa beroa gainetik bota eta albaka xeatuarekin zerbitzatu. Orduan, ikusten zuzue, ura hor irakiten daukat, urrotza, tomate pare bat galdarrazetzeko, hauek dira holan gorputz aldetik eta hauekien daudenak, besteak, zandakoak, kendu, garbitu inditut, hori bai, eta ingo dira zurtoia kendu, eta hauek ingo dituguna da, birrindu. Eta gero, ez dut jarriko tipula erregozten olioarekin ez, dena hemen, hartu tipula txikituta, ereinotza, bi hiltze, baratxuria, bertan sartu, eta 20 minutuz irakiten. Eta hau, Joel Robuchonek esaten badu, mesata da. Hori da. Eta behitxu, lehen tomatiekin, pastakin komentatu zuen holan danoi gustatzen jakala, tomatien ikustot mundu osoa gustatzen jakala. Baina nik daukat irakasle bat, Ni daukala kuadreko bat. Dala tomate oso salia. Eta behin joan zala medikura, eta zikako norako dermatitis bat edo ataraten, ez? Holan, gorputzan mantxagorri batzuk, eta. Eta orduan, kremak probatu zitxun pila bat, holan pastillak da pilulak eta bebai. Eta azkenean esan zutzen, bagoiez aldaketak eitxera, ez? Zure elikaduran edo. Kontrol hau, aste baten, ia ze jaten dozun, da ia, ez dakit eraginen bat daukan zure elikaduran, ez? Eta horra joan da, medikutik ikurten, zabaldu zala oskailua, eta etzala konturatu inoiz, baina, zaukala hor, gazpatxua, tomate saltza, txerri tomateak, tomateak oliotan, ez dakit, dana tomatiakin. Eta kendu zauen da, onera itxen zotzen, azkenean tomateak badauka azidotasun puntu hori, gorputza itxeotzala, inflamazio puntu bat, gaixotasun batzuk dauzkasunien, eta ura da, txarto itxen zotzanak. Eta berak esaten zaren, behitxu nahi xaudot, honekin bizi, tomatia ez jatia baino. Osa, holan, mantxa batzu dira, izango bazan kriston mine egiten diola, eta... Da, purtxe bat askura ematen dauen mantxak, eta berai justo txartu itxotzatu tomatia, baina hainbeste maite dau, nun errezeta hau ikusten badau, etxian errepikatuko da, hori ziur. Batzuk esaten dute, ez? Hau, badakit ez dala ona niretzako. Baina, ez dit horrelako kalte handirik egiten, eta orduan, izian behin, pixka, tarteka, janko. Hori da. Ikusi zuen, tomateak ezarrez, hauek garbiak gene euskal, azalda guzti, gero kontutan izan, iragazingo ditugola, Orduan,
azalak eta bertan geratuko zaizkiu. Orduan, hartu, tapa jarri, eta hau, birrindu. Eta jarriko hemen, kipularekin, eta, bueno, gainako espeziekin da, irakite. Hoi jugo da hartzen, Hemen salata pixat eukingo dugu, baina... Gaur, koiara batekin bebai aldo zuen lagundu. Koiarak ematen di beldurro handik honetan. Horrek, saltzen daue batzuk robotonek, robotolakuek saltzen daue ez da koiara bat, baina saltzen dauelan... Bai, justo onaino, ez da nea saltzen barruraino. Hori da, da holan, karo, koiari saltzen bozu, bueno, apurtxo bat, buruakin. Ez da indik, igual erdiraino bakarrik, Aurrak, etzazue egin hau etxian. Hau berez, hobeto ateatzen zen eskukoarekin, betikoarekin. Baina hau erakustea nahi nuen, hau. Baina, bado, ya está. Listo. Ja, bilurra naukan, bakitzen noseian behin, hartzen duzula ardau bat, eta zeta, egur ikutua dauka. Ardo batzuk egiten dituzte, holan, altzairu erdoil galitzeko kupeletan, eta ero, zerrina sartzen diote. Eta horrek egur zaporia ematen dio. Gaurkoan ez du behar egurrezko zaporerik. Bueno, esan dakoa, birrinduta, eta oin, lapikoan jarriko dut, eta gainerako osagaiak bertan sartuko dizkigu. Oso ondo. Eta, bueno, tomatia beti ezagutu izan dugu, betiko gure errezetetan, baina albaka egisa da ontxe da biela horan merkatuan indarra hartzen, baina ez da egon, edo behintzat euskal sukaldaritzan ez dugu beti denik ezagutu. Gaur egun pila bat ikusten da, indiar jatorrizko belaur usaintxu hau, eta bauka, aroma potentia. Nik lehenengo aldez ikusi nahuena, izan zen, loradenetan saltzen zebien albaka, osto txikikoa, hemen 8 urtekin unibertsitate garaian, nik taberna baten itxen hauen lan, eta taberna horretan, holan, eltsuak eta usatzeko, hori edabiltzen zen, orduan, barra guztixen zauzkagun, 4 edo 5 albaka, eta funtzionatzen zen. Zeri amak eta jarri izan dut, ala ere sartu izan die, Zeozer, egingo zauen. Baina bai, egisa da, usainak badaukala potentzia, zaporiak bebai, baina oso delikaua dela, nik hortuan, auki izan dut pare bat urtetan, eta bia dau, ura, etengabe, edaten dabil, egun osuan, eta berua, hau da, udan ondo ematen da, baina Euskal Herrian iraia bukaeratik apirile arte, seko. Bai, Bai, eta gainera, jarten badozu hortuan, hori bilibizare, belarrak eta, ostuak eta mosten, lorak ataratzen dienean bebai, mostu inbitxuzu, bestela, loratzen da, eta ostuek ez dauke hainbeste azten. Orduan, esan dakoa. Gaur egun, edozin lekutan alda erosi. Bai, gure amak osto txikikoa daukizuen etxean. Bai. Eta ni lehenengo aldiz albaka erabilei nuenean, Frantzian izan zen, eta horretik duen osto handiduna frigituta. Osta hartu eta kurruskari geratzen da, eta apaingarri moduan gainean jartzen genien. Ez da, zenaiz goratzen zer errezetetan zen, baina badakit, aurreneko aldi horrez autu nuen, eta frigituta zen. Bai. Eta, nik orduan esan, zer da, eta zeu zei, eta, zaten, ez duzu ezautzen da. Ez, Euskal Herrira berandu hau etorri da. Eta kontserbatzerako garaian bebai, delikaua da. Eta orduan, erosten badituzue supermerkatutan eta etortzen dien honek paketetxuak, 20 gramokuak edo izeten dienak normalian, horrek, hobeto kontserbatzeko edo hobeto irauteko, ze biziraupena daukie 2-3 egunekua, hartu bituzue, eta holako papertxo bat hartu, sukaldeko papera hor daukaguna, busti, eta horrek esentasun puntu batekin, eta horrek gainean holan taper baten jarri, eta holan aukiko dituzue askozbe bisixau. Bestela, albaka onena, hortarako aukin bida, hortutxo baten edo holako potentxo baten etxien, landatuta, bere lurrian, eta erabili justo momentuan. Edo kontserbatzeko asko baldin badukazue, pestoa berakatza, pinaziak, gazta, oliba olioakin, eta horrek baukala biziraupen luziagoa. Eta albaka bada beste, hemen zemataldiz aipatu izan dugu, perresil lehorrak ez duela zertako balio. Albakak usai pixkat eta badauka, baina ez dauka zerekusiri freskoak lehorrarekin. Besterik ez badaukazue, lehorra erabiltzazue, eta emango dikutua, baina freskoa dauen tokian, besteana kendu dadila. Hemen esan dagoa, osai guztiak jarri ditut, ereinotza, 2 hiltze jarri ditut, tomateak birrinduta eta tipula eta baratxuria.
Hauek ez erotu txiki mosten ez ezer, ze 20 minutu hemen irakiten eta zaporea dena hartuko dute hemengoa, eta gero iragazi ingo dugu. Orduan, ez dugu ez birrinduko ez ezer. Iragazi indarrarekin ondo ez dutu, hemengo zuku guztia atarako dugu, eta hori izango da gero sopa modo jongo dena. Zein goitu, tomate hauek galdarrestatu. Ura irakiten, gero beste, kasu honetan olako gopor bat, izotzarekin, zurtoinak kendu, mosketa bat, Robuxonek esaten du mosketa hau ez talein behar, ze ura barrura sartzen zaiola, Joel, gauza batzutan nik probatu dut hori egiten, eta ez da ondo atatzen. Eta ura irakiten topera daukagunean, segundu gutxi batzuk, 15 segundu, eta egiten dena da, azala askatu errez, eta hau gero tomate hau ensaladan jateko, zeituan ostutzen badozue, zoragarri geratzen da, Eta albaka sukaldaritzan ez, baina kulturalki bai, esaten da botere magikoak dituela. Iepa, hori bai. Iepa. Afrikan lotzen da deabruakin, edo deabruaren arteekin. Vale. Mediterraneo aldean ama Virginian doainekin. Eta Latinoamerikako herrialde batzutan bai esaten da, begiko gaitza sendatzeko belar ona bala. Nik nahi dut pesto haitzeko. Olako simplea gara gu, Patre. Sukaldaritza saio baten gidarisa garenez, ez? Nahi dugu, erabiltzea kosinan. Txorien egin izan dugu, arrainekin, pastakin, nola ez? Eta bai, ausartu gare postrietan jartzera. Postrietan ukitu oso goxo bat emate dutza, nik ugoratze dut ointxe nik egin hauen olako panakota bat, albakakin. Zuk ez dakite inozu nola... Almibar batean ero erabili genuen bebai, saltza bat eiteko... Limoi eta albakan postreren bat bebai egin izan dugu, ez? Bai, erabili alda, ez tala gauza bat... Ez dakit, bitu, oin persilla ipatu dula, nik ez dut ezautzen postrerik persilla dena. Baina bai ezautzen dut, zeinek egiten zuen, arzakek zeukan, txokolate tortilla itxusia, beltza zan, letxuga saltzan. Hartzen zaren letxuga likuatu egiten zuen, letxugaren ura hartu eta ero almibar batekin. Eta egia zan, bitxia zan, baina goxua zegoen. Almibar berde bat olan freskua. Bai. Egon nintzen nio indala, gastronomika izan zanean, beraz, indala hilabete baino gehiago. Egon nintzen Ortenerifeko postutxo baten. Eta han, eman sostien probatzeko, han eitzen zabien, bertako egaluziak eta atunak eta hartu, eta zati, satarrenekin edo igual komertziatzeko edo komerzializatzeko hain haundixak, politxak eta produktiboak ez zienekin, itzen zabien gauza originalak, itzen zabien ogisa. Egaluze ogia. Hau da, itzen zabien txigortu pila bat, beltzatara arte, eta gero horrekin itzen zabien ama orea eta ogi bat. Irina ateratzen zuten hori berrindu egiten zuten egaluzea. Bai, ez dakize prozesu tekniko jarraituko zabien, baina, zan, ogi bat nun jaten zinun olako espirulina alioli batekin, eta zan, itxas zapore sakon-sakona, eta itzen zaren horrekin txodixua, urdaia azpikua, itzen zituzten, mila prestakuntza ez jatzunako kurrituko. Eta nik esan hauen. Eta goxua zegoen. Goxua zauen, oso goxua benetan, Bai. Bai, harritza ozta, ez kenien txodixua, baina egaluziana. Eta bazaukan testura oso goxua eta zaporia bebai. Eta nik enauen probau, baina berak esan zaben postriak eta ointxe aziziela animatzen egaluziakin. Berez esan dugu, albakakin bai, perrexiakin ez, baina egaluziakin postre bat itxia, hori bai erronka, Eroten gara, Patricia. Jendeak esango da, ze behar da, egaluzia tomatiakin beti jan izan dugu oso. Ez dauka, ensalada batian oliotan konserban, eta oine postre modon ze jan behar du, olako budin bat, bizkotxo bat. Aipatu izan dugu, Bilbon badauen taberna bat, odoloste daukana izenak, eta dana... Txerrikia dauka. Hori da, dana txerrixa dauka. Eta postre bai. Txerrigantza egisa da gure postre tradizionetan oso erabilia dela, ez? Mantekauak, polboroiak eta olakoak itxeko txerrigantza erabiltzen da. Hemen egin izan dugu bai olako ore auskorrak txerrigantzakin, berez, erabilia, berez txerrixa hor jartzia badau. Eta egaluziakin berdin izango da, igual egaluzian gantza edo... Zarate horrek ez, dana daukate, arraia dauka, danak. Postreak badauka baita izoski bat honena, zan da, alga batzuekin egin dako izoskien bat, eta danak dauka itxasoaren ikutu bat. Eta gaian gozua da, hori da, aukera pila bat. Kusi zure, zuritu zer zuritzen da, gero,
hasi guztiak kendu ingo izkiogu, eta gero hau laukitxotan moztuko du. Eta hau gero jongo da, ni beti esateko, ni sopaetan behar dut beti zerbait koskaiteko. Ni sopa zurrupatzeko ez gustatzen. Orduan, sopa honek ze izango du koskaiteko? Tomate laukitxoak, gordina jungo diena, hauek, eta gero gazta, hauntz gazta hartu dutolako, ni honek ruloak etorre borobilik ez zaizki gustatzen. Enaiz bat ere zalea. Eta ondua barik, hau da, xamurra, baina hauntz gazta, pasterizatua, esne pasterizatuatik egiten dutena. Begira honitzen, Begira honitzen, esaten nuen, gero ezingo dit, gazta pasterizatuak gaur egun pila badauz eta oso gozoak. Merkatu zabalako, esan danetik eskura dago. Orduan, hoixo gero junga eta hori ere koska ingo dugu. Vale, zigor da, konta dut historia bat ontsi, bale? Konta, eserin behar naiz, ero... Eseri edo isilik? Eseri, isilik bai, mesez. Ez, eseri ez, lasai, zutik alzara ibili. Lehen, albak erabiltzen zen, botere magikoak zitsuela da holan, komenta bizan dugu, ez? Eta lehen, historia bitxia, oiar batek alzauela salatu lapurketa bat. Danik hau, irakurri otenean. Da bidixua ikusi otenean, ez dut. Baina, hau, benetan zan. Basan, garai bat, nun, hiru lapur zauzen, edo lau lapur. Eta bat zan... Zerbait gertatu zen, eta... Bostero zeuskaten holan, susmagarri modu. Susmagarria eta erruduna bakarra zan. Orduan, itxen zabiena da, oiar bat hartu. Bai. Oiarra, olako ontzi baten edo saski baten aspixan jarri. Eta saskixa igurtzitzen zaren berakatzakin. Hau da, gainekaldia, saskixan gainekaldia berakatza ondo igurtzita, bale. Bai, usaintxu zauen. Eta orduan hori gela baten sartzen zen. Bale. Eta sartu baino lehen, susmagarri bakoitza esaten jakon betxu. Gela honetara sartu inbizara. Eta zuk saskixa ikutu biozu, eta oiarrak jakingo dau, ia erruduna zaren edo ez. Orduan, pertsona bakoitzai esaten sotzien, hurbildu zaitxez saskira, eta saskixa ikutu biozu. Erruduna izaten bazara, oiarrak deteitaukotzu, eta orduan kantu ingo dau. Orduan, karo. Erruduna etzanak, ara joen, ikutu, etzauen kantu ikitzen, da listo. Baina, erruduna zanak, esaten zaren, gela honetara sartuko naz, atia itxiko dago, eta nik ez dut ikutuko, da listo. Orduan, ataratzen zienian... Eskuak usaindu. Eskuak usaintzen zabien, eta betxu, honek ez dau jarri, beraz? Zu erruduna. Karo, beste danak ikutuko zabien, eta etorriko zien, eta berakatzu zain eskuetan eukingo zain, zela ikutuko zuten, eta besteak ez zuenak ikutu, eta horrek galtzekoa esaukan zezaten zain ikutzen baot, betxu. Orduan esan oiarra, baizik eta batzuek buruari eman zietela, eta... Hori da. Eta teknika txarra, hori umeekin inberdunik. Umiena beti izan da, ez? Puskarran hori gota, esku gorrixa esaukanak, edo bintzat ni txikixan nintzenen hori izaten zen. Da gero, azu izan zara. Ez, baina... Baina oiarrana ba... Oiarrana guztata jate, baina beste zerbaitekin ingo du, ez da, barruan jarriko dugu... Arrautza bat, eta... Izan dana txita jaioko da. Eta, nik uste otanak altzeko zabiela bertxita jaiotzen da, nero ez, baina... Ondo. Bai, politxa da. Eta hori lapurketa bat detektatzeko. Eta badau, historia bat bai, Euskal Herrixan, lapurketa haundi batena ez, lapurketa garai luze batena. Ze belateko mendatea ospetsua da ez, aspalditxik pasabide izan dana, hortik pasatzen ziren, merkataritza... Gaina horre iparraldea Gipuzkoa eta Nafarroak indabatzen zuen eta lekua, eta bai. Eta, bidaiari pila bat pasatzen ziren. Eta, 19. mende hasieran, basauen talde bat, nun bidaiariei eraso itxen sotzien. Eraso, lapurtu eta danatatik. Eta, lantzen bizizien Zenos familiako anai nagusixena zen, eta bere taldia. Herrixan mundu osuak zakixen. Baina, salatzeko bildur ziren, atseginak ez ziren antza. Orduan, honek zauzen gainera guztiz organizatuta, mafia bat zen, eta orduan, bat joaten zen guardiano edo inguruko zaindari bezala,
eta bidaiari esaten zotzen, nik lagunduko zue da, hemendik da joaten zan hor, bere laguna itzen zen. Eta informazioa tatzen, dirurik ero eramango zuten, edo nori ezieten lapurtuko. Eta orduan, konfiantza, joaten zan, apurka irabazten da, nola soia ze da segatxi da, zentzu sari, da zer amaten dozue hor barruen, da, holako gauza joaten zan galdetzen, informazioa emoteko bere taldekuei, eta gero bere taldekuei, hor, ibiltzen ziren, lapurretan, eta ez dana lapurretan, segisa da. Jakitea bien, noz pasau behar ziren, nozuk ziren, eta zer amaten. Eta egisa da, lapurretak, eta bebai, eriotzak egon ziela pila bat handik, berez, etzan oso bide atsegina pasatzeko. Eta urtietan nolan egon ziren, esan dut zuten bezala jendiak edo herriko jendiak salatzeko bildurra zaukan, baina taldeko batek traizioak erabat agerixan utzi zitxun, eta orduan harrapatu zituzten, eta batzuk atxilotu, kartzelara, espetxera eraman, eta beste batzuk eriotza zigorrera kondenatu zituzten. Berez, esaten da gainera, lantzeko inauteritako pertsonaiak hortan oinarrituta dauzela. Gu aurten izan gara lantzeko inauterietan, da kontatu ziguten pixkat historia, eta zein zein, eta hauek ikaskinak zirela, eta gero, han pixkat antzerki egiten dutena galean zehar eta aukera baldin badukazue juteko, herri txikia, baina benetan tope betetzen dela, baina bete, ez zehola tokirik ezertako, eta oso polilla dela, inauterian emankizuna, eta hor, pixkat azaldu ziguten historia, baina polilla. Han ikusiko zinuten Mielo Txin, berak itzen zaben Juan Bautista Lantz lapurran papera. Izango zala bera. Hori da, Siripot da, beste bere taldekide bat, Martin Olauen mendizaina. Gero dauz, saldiko da, Martin Jose Peruzan zena lapurra, eta gero perratzaileak salaketak inzituzten herritarrak. Beraz, entzer gisa politxa da, eta gisa da, inauteriak tradizio gisa daukiela, mila sortzi deunean pasauzan lapurketa honek baina... Sarragoa diela, lehenago. Sarragoa diela, baina, gerora, horrek irudikatu izan diela kultura eta historian zeg, eta politxa dela, bebai, ikustia. Oso, ondo. Ikusten duzu hemen, zukua bakarrik atarako du. Hau da, tomatearen zapore guztia. Bestea gainerakoa, baratxuriak ipula eta hemen dauzkagu. Gero, ereinotza ere hemen egongo da, non badaiten? Hor dau. Hor hemen ereinotza. Eta hiltzeak bi dauzkagu, hor daude. Hau, ondo. Zukatu eta berriro irekinaldi bat emango dio. Eta gero, jungo esne gaina botako digu, 100 gramo gutxi gora eran, eta irekinaldi bat gatza eta piper beltza, eta jungo gara mosten, hauntz gazta. Hemen tomatea badaukagoia, eta hau izango da, gero, guarnizio moduan eramango duena. Ze goxua, hau lan ogei pusketa batekin bebai. Goxo. Nik bitxerdian kontakotzut lapurretan, anekdota bitxiak, era batzuk barregarrixak. Ze, adibidez, Erroman, harrapatu zabien 38 urteko tipo bat, nun joan zan, etxe batera lapurtzera, han topau zauen liburu bat, eta liburua irakurtzen hasi zan sofan jarritxa. Eta orduan, pentsau jakon, hain erakargarrixa eta hainbeste engantzau zan liburura. Han jarraitu zela? Nun, han jarraitu zaren liburua irakurtzen da, batean etxeko jabia agertu, eta hau zeda. Jakimi dugu zein zan liburua, ez? Zer nik bintzate irakurtzia nahi dut. Marketing horren hostie. Idazteko eta esan, ez zen euken aukerarik liburua hartu, lapurtu liburua etxera joan, pero lasai irakurtzeko. Gainera, ez un salaketari jarriko liburu bakarra falta bazan. Gizon honek aurrekariak zitxun, eta beste baten bebai, harrapatu zotzien erropa lapurtzen, eta esan zauen, kaleko jendian dako sala, eta beretako esala, da horregatxik, Claro. Banatzeko sala, da barkatzeko mesedez zeurenako zan. Orduan, Nik hemen ez da kontatu izan da, zuei kontatu izut, ez da kamara horrean, nik ikusi nuen, olako kirol denda batean, Euskal Herrikoa, tipo pasatu zala, arkutik, eta pip, parkatu, pasatu zara berriro mesedez. Pip, parkatu, raketa pasatu berrizu, bale? Pip, hartu, eta bost kamiseta lapurtu zituen, txipak kendu zizkien, eta boltzikoan eraman zituen boltzikoa. Txipak, ane. Bost txipak boltzikoan, eta kamiseta guztia jarrita.
Eta esan zuten, lehenengo txipa bai. ez dakigu, ero ertzainei deitu, ero belarrendoko bat eman, eta etxera bi aldu zuri. Nik uste dut bixak. Bai. Bixak... hartu eta hori txipa gainean eraman zituen. Utzi, hori ikusi nuen, da, momentu, parraska lurretik eta tentakoa ere, ez dakit, ero parregin, ero negarregin, ero zerregin. Olako jendia badau. Zer badau gero, beste anekdota bat, erresuma batuan gertatu zala, eta hau da, ez dakit bai, tuntuna izatea. Bata joan zan, supermerkatu batera, eta sare sozialei esker harrapatu zotzien. Ze 15 minutu lehen hau, joan zan supermerkatu batera, eta Facebookera igo zauen argazki bat, esaten, supermerkatu horretara joan bizala lapurtzen. Eta gero, hortik 5 minututara, igo zauen argazki bat, laban batekin, holan aguan. Ez dakiz egatxik, eta ez duzu gizona. Baina, hori ez lehen hau, ez berandu, hori ez da itxen. Baina, ez da lapurtzen, ez? Baina, ez gain tuntuna izaten mazara zelan ez dut zerrapatuko. Eta orduan, poliziak, tarde zala, hori, 15 minutu, norbaitxek salatuko zauen, da esango zauen. Aizu, hemen dau, hemengo supermerkatuan. Eta 4 urteko kartzela zigorra esarra izotzien. Beraz, tuntuna izateagatxik, zelako gauze pasatzen dien. Bai, sare sozialetatik borratu ingo zan, ze bere kulpa izan. Sare sozialen kulpa izan zan, berea ez, noski. Hori da lagunen batena. Zeinek salatu du. Betu gero, suerte gehiago aukizauen, taxista batek, beste esoiko kasu bat, ze taxixak idatzen zauela, sartu jakon, lapur bat, eta saiatu zan, berai eraso ditzen. Eta orduan hasi zien burrukan, baina, ez dakit suerte edo suerte txarra da, baina momentu berian sartu zien beste 3 kotxia lapurtzeko prest. Orduan, hasi zien lapurren artean, euren artean borrokan, taxistak entzauen alde kotxetik, eta horrek bukatu zaben olako kotxe istripu baten, beste baten kontra. Imaginatu, seguruak, ez dakit, kargo ingo zauela, baina, bueno. Entzuten dian, osatzu, celebrekiri batzu esatu zula. Horrek, pelikula bateko gidoi moduan balio dute, eta ikusiko zen pelikula, hori esate, irakurtzen du askotan, hau benetan gertatutako zerbaitetik atera da, historia bada. Eta ez tozu sinistez, nola izan daiteke, horako, eno esaten. Tomateai, bota diogu gatza, piper beltza, esne gain, pixka botako diogu, eta oin, gatz puntuan eta zen moduz dauen probatu, eta bakarri falta zait albaka txiki moztu, eta bauzkat esango zana, sukaldean izan munduan, misen plaza, hau da, zerbitzu hasi bardeanean, eukingo nuke sopa eginda, izango nuke tomate irekit moztuta, izango nuke kasta hemen, eta albaka txikituta. Eskatzen dutena da, venga, 3 sopa, 3 plater, jarri tomate batzuk, jarri gazta pixka bat, sopa bota, albaka pixka gainetik, eta kanbora. Orduan, albaka txikitzea, hori bakarri falta zaitetan. Segura, eskenengo lapurreta kontakotzut. Venga, bota. Gainera, ikutu gastronomikoarekin. Epa. Lusoker batekin. Gizon bat joan zan, apustu etxe batera, sartu zaren lusoker bat galtzerdi baten, eta pistola bat izango bazan bezala, joan zan lapurtzera. Berez, a ber, segitxuan harrapausatzen, apustu etxekuak, ez dakit identifikauzako zaben pistola edo lusoker bezala, baina antza ez jakon oso zer iso pentsau da esan zetzen. Betxu, nik dirurik ez dut emango. Eta antzauen, polizia batek, baina zerbitzuz kanpo, horrek atxilotu zauen, da azkenean, hartu zabenean kaltzer dixe esan zaien. Baina hau, inusientia. Zaiatuko zen justifio, ez broma bat, txantxa bat zan, nimen, ja, klaro. Eta mango bain izun, 200.000 libera, hartuko zen itxuen, ez? Lapurrak hori izan zauen, txantxa bat zala, da mesedez askatzeko. Claro. En fin, lehen esaten, daude gauzatzuk esaten zu, gaina, bintzat, erosi, pistola bat, gezurretakoa, ez? Olako june, jostaiu denda batetara, segia da batzu benetakoak ematen dute. Gomendioa da, ez lapurtu. Ez egon jendia ideiak. Jostaiuzko ez erostia. Aukeran, noski, baina... Aukeran ez lapurtu. Ez. Txorien hemen ditugu lapurrak, baina, bihotzonekuak lapurtzen dabe, hor daukagula da, urdai espiko zatitxo bat, fruitu lehorren bat, gazta zatitxo bat, taperrak, soberakinak eta hola, baina hori da gehiago. Eta abisatzen digute beti, hau da, lantaldekoa esaten dut, abisatzen digute beti. Bueno, plater sakon Patri, nahi osun kolorekoa, txuria igual. Vale.
Gau, Lelena. Burduntzari bat? Bai, bizez. Bueno, gatz puntu bat emango diot honi. Hala ere, gaztak emango dio, Gehiegi ez dut gazitu nahi, ze honi gaztak ere emango dio gatza. Eta hau da, jatetxe modernotan eta zerbitzatzen den bezala, haulan sakonian, eta gero katillutxo bat ataratzen da betat. Bai, hau maira hori da, eramango zukete, holan, jarrita, hauntz pixkat, hauntz gazta pixkat, tomate laukitxo batzuk hemendik, eta gero zure aurrian bertan, azalduko izuden, hemen daukazu gure etxeko tomatea, ekologikoa. Normalian, olako katillutxo bat zerbitzatzen da? Horan aldamenian, eta txik, horrekin. Bai, eta berai botu, Listo, jai. Aparra nahi nio, baina zai, baina. Eta ero, astiro, eta ez duguna nahi da, estaltzea guztiz. Ez horregatik, Eskerrik asko, Biteli. Detaile bat, benetan. Oso ondo ikusi zaitut hor, Eta gero? Goizean ensaiatu duguna, bikain atera zer. Albaka lurrunetan gero. Bai, albaka lurruna azkenean, zaporea izango dulako albakarena, Ez pentsa holan Zeona? aizerik ere botako dira. Tomatia udazken edo neguan jateko aukera politxa. Bai, eta hemen daukazu, eta hau potoko tomateakin ere, berdin duzu. Iepa, geldi hor, hemen daukazu gure tomate sopa beroa albaka lurrunetan. Aero, Itali. Ia ba. Da zuko zauzu hotza bai jaleikela, ez? Hotza ere bai, nahi izan eskero, baina nik orain, zer nahi zuzatea. Aukeran, beroa nahi ho. Ba, txego xua. Fina. Oso ona. Bai. Bai, fina, da originala, eta Erraza, xua. erraza. Bueno, Ez hau, sarrera moduan, bai. eta nik ingotzut, holan, plater nagusi bezala, pasta sardinakin. Oso ondo. Hala ba, guazen Italia da. aldera goiz gaur. Lehen, esan dutzuet, 5 minutu, bat biru, laubo, 6 osagai, eta platerot goxuan. Ikas honetan, pasta freskoa ekarri dut, baina bebai despentsako pasta lehorrakin, enleike, eta goxo geratzen da. Hau da, pasta sardinekin. Pasta egosten jarriko dugu eta bitxartian saltza ingau askar-askar. Horretarako berakatza erregosi kaiena piperminekin eta perrexi apurtxo batekin, jarraian sardina bat gehitxu, zapaldu eta gero pastakin nahasi. Bukatzeko sardina bat jarriko zau gainean, gazta birrindua eta listo. Bez, haukiko hori da, pasta berakatzakin eitzen dan bezala holan... Bai, antxoakin, oso ikoa da bereiak antxoa horiotan euskara betzen dut, ez? Hori da. Gero sardinakin lehenengo aldia protuko. Bai, orduan, hemen txejarriko pasta, eta hau da, pasta freskoa, da berez dauka 5 minutuko egosketa. Berez, erronka da, saltza, 5 minututan etxia. Bueno, baina ez dauka, misterio handirik, ez? Zan, olioa... Ez dauka misterio handirik. Orduan, hortxe, saspixan geratzen da. Venga. Listo? Oso ondo. Eta bitxartian, hemen joango gara. Pin, segundua berantzatu az. Mese espresio barik, Vale? Eta orduan, infusionatuko dugu olioa, 4 piper minekin. Ero, bestela, kaiena gorria, ero nola, kurri gorria, bota aldiogo. Ez padukazu piperminak, kurri gorria bota aldiogo. Eta berakatza holan, xaflatan. Oso ondo. Bueno, pasta da zer esan bizuet. Zein etzai gustatzen pasta. Nik uste dut mundu guztiari jade gustatzen dela. Luzea, karratua, borobila, berdin da, ze formatakoa, saltzak eta hainbat eta dituzte. Italiakin identifikatzen dugu, baina bueno, batzuk esate dute Marco Polok Italia, Txinatik ekarri omen zuela, aurreneko pastak handi zeudela. Kontua da, gaur egun, Italia dala, bueno, pasta entzun da guri, Italia etortzen zaigu zeituan gogora, eta italiar bakoitzak urtero, 6 kilo pasta kontsumitzen ditu. Ostras! Hor dago? Ez da broma, bai, media esaten dana.
Ze kontu izango da, batzuk ez dutela ezer jaten, eta beste batzuk 50 kilo jango dituztela. Hau da, pasta asko jaten den herrialde bada. Isa egunero jaten da, guk hemen egisa dago, itxuria daukagula, ogisa jateko, eta ogi pila bat jaten dugula, eta hango hidratoa, beste herrialde batzutan arroza dan bezala, edo patata dan bezala, eurentzako pasta da. Eta azkenean, batzuk esaten da, pasta osasuntxua da. Eta azkenean hidrato bada, eta eura jaten daue, baina hori, dilistekin jaten daue lekaliekin, baraskisekin, da... Aragien da guarnizio moduan eta pasta oso ondo geratzen da. Jakin behar da, ze pasta, ze horre ere, hemen behin baino hietan itzen du, ez? Makarroiak eta, hori izango zen, saltzak eta pusketak dauzkatenak, ez? Hor, makarroien barruan geratzen direla, erorreko lan dauzkatena, karakola, karrakelan itxura eta horiek izaten dira, holako, gehiago, pusketak eta daudenean, eta barruan, ahora sartzen duenean hori izan dezate. Gero saltzakin eta espagetiak, gero, gu hemen oso basikoa gara, baina beraia bai direla, segun ze saltzarekin, pasta berezi bajun behar da horrekin, ez da, hemen kontatu izan duzu, arraiakin ero itxaskiekin iten diren pastai, beraia zai aututzen gazta botatzea, gu botako genion, zer botatzen zaigu, gutan eta botako zau. Baina normalian, han, arraina eta sartzotzenean, badebez pasta egalusiakin, pasta alton eta horakoak, hogi birrindua, perrexia eta berakatzakin itxendan nahazketa bat botatzen dago gainetik. Gazta ordezkatuz. Gu, gazta zalia garen ez? Pistatxoak ere oso ondo eratzen die birrinduta gainetik olakoetan. Eta, beste, beraiek 10.000 esaten dena, ontan bentaja digute. Hori da. Irabaziten, zer, ez du gezurrek esango, arrain kontuetan da nik uste gu hobeto gaitzala, baina pasta kontuetan beraiek dira artista mundu mailan. Eta, zure pasta dauzkagu, kolore eta forma guztietakoak, eta gero, badaukagu normala, ero integrala, ez? Integrala zuntzak eta euskala, gehiago asatzen gaitu, eta osasuntxoago izango zen, baina, ohitura moduan, gehienak hemen integralen bat, gaur egun ikusten ditu dilistanarekin indako pasta. Gaur egun pasta mota pila da. Artoarekin indako, arto irinakin daulan, zeliako indako eta pasta aurkitzen da, daneti daukagu, eta eskuragarri, eta oso presionean. Hemen zemat aldiz aipatu gu badaukagu, hemen, arrabola eta espagetiak eta etxean egitekoa. Eta egia da, norberak ite dituenean bere espagetiak etxean da, freskoak eta oso ondo da dela. Baina olako pakete batek 2 euro balio ditu. Ez dago isa balio eta merezi dago eze onak eratzen dira. Eta bestekin lana hartzen da, eta prezio aldetik, ez da asko merkia baterako, Ez. Eta hau oso erresa da nontan, eta lau osagai erabili bitxugunez, nik gomendatzen dut zuet osagaiak behintzat kalitate honekoak izan. Ze sardinak bebai badauz, hori, 50 sentimokuak eta 3 terdikuak. Orduan, poltsikoan arabera, baina kalitate honeko sardina poto batzuk erabilitza, ondo. Inditxu dana da, 2 gorde gero aurkezpenerako, eta honeko lan zapaldu, eta honek egalusia emoten dau. Gero pastakinetan nazten dugunean ikusiko zue. Eta gorputza honek emango dio, ez? Gero, guk hemen beti, bakizue, entzun daukazu, ez? Aldente beraie jaten dutela pastako baino, askoz gutxiago egin da. Hortan ere ikasten joan gara, eta ni nire etxean egizan niko, enazeten gogorra, baina, bere puntuan, koskain behar zaiola. Zer, beste toki askotan dago, erabat desegin da, eta lehen guri erakutsi ziguten horrela, ostela izan, hartu eta pasta ostu inbar dela egosketa mozteko. Hori italian pekatu bada. Ze egiten dute? Saltza egiten dute, pasta momentuan egosten dute, jendean mailan dagoenean, azkenean, hauek 5 minutu dira, baina beste pasta lehorra erabiltzen baduzu ere, asko jota 11-12 minutura joan algara. Berta, onak baldima dira, bestela 9 minutuan baduzkau, jendia esertzen den bilartean jarri egosten, tomate saltza bat, pesto saltza, bota bertarak ero baratxuriarekin salteatu, eta hemengo ur pixka bat erabili. Ur honek zer dauka? Berak pasta botatako glutena, ez? Eta horrek egiten duena gizendu. Oiaz? Horrek egiten diona itxatzi arazi, gero, saltza ondo pastan. Gero, zigor, itxemaztazu favore bat, nik hau iragazein got pasta, kanizima, pintza bat adara, kaiena piperminak kentzeko. Itxan, betaurrekoak ez zituten mende guzteko. Ez, nik ingo dezela, Losei. Ea, piperminak ez? Zema bota izkiozu? 4. 3. Oda, bizta. 3. Eta 4. Hau ez da. Bada. Hori? Ez, igual ez da. Nik esango nan baietz, Ni bat utziko. Gazti izatia zerran,
Ba, piperminak kanpora, eta pasta barrura. Ontsa, hasiko gara mugitzen, eta... Mantekato. Hori da, esate dute bere, pasta mantekatzea. Mantekato, hartu eta hor nastea ondo, Jope, honetako indarra auke bida, beste eskuakin. Edo bixekin. Ego biteli. Hane. Eba, jep. Japi! Hema, natzera. Top, arraun. Sartu tatera, denok batera. Mentxe. Hori, zuatzan esate zuten, udalekutan. Horrein digo horatzen ez. Hene. Adinean gora guarbe, gauza batzuk, interesantiak bizitzontan garrantzia euskaten gauzak nola gogoratzen garen beraietaz. Eta ia gogoratzen zaren, Patrizia Beitelik beti eskatzen pastaren platera. Hombre, mesedez. Nik badaukatu lan bat gustatzen jatela. Zapala... Zutan ijume laranje erdia programara, Patri. Asko ezagutzen garelako edo. Bueno, jan konduetan, bai, bintzat. Ondan ja asmatzen dugu. Bueno, ba. Atarako holako xe. Rasiotxo bat. Zardeskapare bat. Bai. Eta, gero ingo duguna behitxo. Da, gazta apurtxo bat. Nik lehen lapurreta kontutan ibili garenez, nik lapurtu dotzut gazta. Hauntz gazta. Oso ondo. Eta geroz eta ondu haua, legorraua izango da, eta birrintzeko errexagoa. Baina honekin bebai, poli-politx eta goxo-goxo. Perrexia apurtxoa geixau. Eta bukatzeko jakiteko jendiak serena dan, ba, jarriko zau, sardinatxo bat. Halaxe, pasta, sardinakin. Tore. Vale. Eta beste gauza bat ez da nahi den pastana. Hori italiarrak esan da, Hau, jartzeana hemen da jasotzeana, hori frantsesak asmatutako tontakeri bat da. Beraiek ez dute egiten hau inoiz. Jartzen dute hemen iskina bat ere, altzau, berriro, buelta. Beste gauza bat, umetan gehiago itzen zana, hartasixekin moztu, ez. Bueno, eta gure izekin besta. Oso. Oso, na. Pikantia torri jatzu da. Hortxe, eta hor geratu da. Beti kexaka, Egunean kurria, gero hau. Txarto ditut ikusten dut, Kurriakin zuko nartu zenuen, pikante zegoela. Ba, eta gero zu kameratik kanpo ez da. Bueno, esageratzen, Madir, ez da. Ja, baina, eta hau? Eta hau, esageratzen zabiz, o benetan da? Benetan. Pikante dau, piteli. Lau pipermin bakarrik ez bakarri bota zauta. Claro. Gutxi hau nahi baduzue, ba, bota pi. Bixarko errezeta, onartzen dutut, pikante puntu bat aukiko daula bai. Ja, astia holan, azten bagara, ba, holan bukatuko. Holan garrituko, hala. Komunean goten ganean, dantzan dano. Da, bixar, daukau, errezta bat, Amaia Aldaiek proposatutakoa. Beraz, etorri gurekin, eta engau, izopina. Onde zan? Agur.